animatu gara zuei ekitaldi hau eskaintzeko. Ongi etorri Artea eta Dimako eskoletatik etorri zaretenoi. Gu 5. mailako ikasleak gara. Aurten antzerki bat prestatu dugu zuei eskaintzeko, eta antzerki honen izenburua Inge da. Espero dugu zuek gustuko izatea. Aurrera ba! Kantatu nahi ditugu bertso bat edo bi. Bizigura baitugu bihotzez kantari. Burua beti izan argi eta garbi. Ateak zabaltzeko irudimenari. Ateak zabaltzeko irudimenari. Zenbat gerra munduan, zenbat iskamila. Gu jarraitu nahi dugu gure altxorren bila. Dena ez dakarratu edo borobila. Ametxezko munduan zabaldu dadila. Ametxezko munduan zabaldu dadila. Esen beste neske modukoa. Berezia zen. Bueno, berezia ez. Bitxia. Bitxia ez. Arraro samarra. Bueno, frikia zen. Ez, frikia ez. Inge, esen zorrotza. Kamutza zen. Ai, ama, ez dakizelan deskribatu. Inge, mundiala zen. Beti zebilen, gauzak eta historiak sortzen. Eta sano pozik bizi zen, baina kontua da denek aurkeztu nahi zutela, baina Inge ezin zuen inon gobernatu. Non da zerua, nire burua, karratu zamarra da ingurua. Izrilu ite orain mesedez, ezer ez daukagu hemen errez, heldu da ordua, hasi nahi dut neroren gudua. Gorroto baitut gure mundua. Amak ez zekien Ingerekin zer egin. Munduan zegoen, baina ez zegoen munduan. Bazirudien laino baten gainean bizi zela, beste kuadrante batean. Ama arduratuta zegoen. Horregatik, psikologoarengana eramatea erabaki zuen. Egunon. Tia, erdu, zure begiek zelatzen duten ikusten. Ai, ama, ze kristo! Zer ikusten dut? Katu bat eta aurpegi motz bat. Bat? Zer ikusi daukate, izarrek eta guzti. Biak berpiten lagunak direla. Ai, ama! Amak babestu, eta ni aurkeztu, lagundu nahi eta dena okertu. Zuria gura du beti beztu, ez du nahi ezer sarri sinestu. Ez da nire esku, nahi eta hartu galderez ez du. Eskau ezin, genke artestu. Inge korrika bizian nefeo zen. Ingeren irtenbide bakarra lagunak ziren. Bueno, lagunak. Bai, lagunak. Inge esateko lagun bakarra zeukan. Kaixo, Inge, zer moduz zaitza eskolan?
Maizua ulertzeko badeko nahiko lan. Galdera larrezalda guretzat airean. Bidaiatu nahi nuke nire txanelean. Zenbateko dekozu nortetan norte. Nire txanela dago ozeano baten. Danapeko dekozu nortetan kasi. Nik eskolan ikasten ez baitotik hasi. Bitartean, irakasle patxada daukate. Aupa, Ibai Zabalarekin amaitu dugu, orain Inge zangitu. Hobeto esan da Ingen aritu. Arrek ezin du bazterrik handitu. Baina bazter guztiak nazten ditu. La, ritu, ze, kalabaz eta piku. Zer gertatzen hemen, badakizu Inge zangitu. Ingen du dauka ganora, beti bera eta gora. Eskolan eta bera ez da bil sekula gustora. Irten da ez dakit nora, aurrea doa den gura. Bakarrik ozeanoan ito egingo da. Nik ozeanoan ito egingo da. Inge ikasi nahi du, baina zinezkoa gertatzen zaio. Ikasi nahi duenean, bere burbuineko lagun guztiak orduan etortzen bai zaizkio. Ez dut ipunetan murgildu nahi. Dune zuri. Ja, dauzkagu zamaikak eta ikasteko hainbat. Verbo sujeto eta predikador ondik ikasen da. Hartu arreza amur bat, aztu berbak eta hitzak. Nahieko zubide zagarra, aiko bidez dauka. Nahieko zubide zagarra, aiko bidez dauka. Ez dut behar, ezagarrik, ezapelik, ezainfonik. Mesedez. Handik lasterrera Superman agertu zitzaio. Zer gertatzen da hemen laguntzari
Superman eta Superwoman. Ai, ama, ezin dut ikasi. Zenbat irudi dauden nahi nire munduan, hankak lurrean baina burmuina zeruan. Ezin dut ezer sartu nahi nire buruan, berriz ito behar dut malkotan orduan. Ai ama, Ingel uriota zegoen, ezekien zer Kristo egin. Orduan, bere itzalaren gana jo zuen. Kaixo zer modu zagiz neroren atzetik, lagun baizu mesedez zeo zer egiten. Nire jarraitzailea eta nire laguna, zure laguntza behar dut unetan deinepil. Ingel, astoratuta zegoen, ispiluarekin ere pizketan hasi zen. Galduta dut sasoia eta neukan indarra. Ikasi nahi dut baina ezin dut ikasi. Baina enten daukate beti azken hitza. Ia galduta daukat eskolako gerra. Ingelen arazoa batzuntzean larria zen, eta ama, albalkarinen konponbidea aurkitu nahi zuen. Ingelen burbuina aztertu gurean, Frantziako bi zientzilari ospetsuenak etorri ziren. Kontu zer moduz dago, neskaren burbuina. Dena da kablea eta guztia da guina. Tarte bat omen dago, zikidala jarri. Handi egia ezala, ameltzen tamaina. Neska honen burua, aizelango pena. Gelditu eziniko maiziro dimena. Dena dago lainoa, kolorez da dena. Ameltzena kentzea ezala honena. Ingel hori entzutean gelatik ihes egitea lortu zuen. Ez baizen, ezientzialari espiro. Ingelentzat bi gehiago ziren lau. Ingelentzat biak beltzarrak ziren, lakurik gabeko beltzarra. Eta hangaldu zen hirian barna, oinez eta oinez nora ez da. Azkenean lo gelditu zen. Han agertu ziren gaueko 3 ordu. Neska hau hemen dago, ai ama zetena. Badu indarra baina falta du kemena. Eta burua dauka benetan zuzena. Lapurtuko diogu bere irudimena. Alazte izan eta egin, sorginek Ingeri irudimena lapurtu zioten. Baina irudimena norkartu, han segitzen eztabaida gogorrean. Nirea da! Ez! Nirea da! Nirea da! Azkenean, Ingeren irudimena errekaratu zen. Eta han zebilen gure Ingel triste irudimenik
erdi galduta. Bere notak inoizko onenak ziren, baina Inge etzen Inge. Bere ama orduan ere arduratuta zegoen. Dana irteten zaigu, oker eta trabez. Nik lengua alaba nahi dut, ekarri mesedez. Behintzat pozik zebilen, buruta garunez. Lehengoa etzen ona, ta oraingoa bez. Bitartean, Ingeren irudimena han zebilen errekatik errekara. Eta azkenean, itsasoan dira zen. Itsasoan, arrain batek Medusa zelakoan jan egin zuen. Zerra ziringeria, amua larra, marrazoa bokata, anaitza zizarra. Ze gauza arraroa, ez da edarra, ez nozatu baina, ez dago maitzarra. Arraina, pozik zebilen, irudimentzu gustora. Beste arrainen gainetik, bere laguna Andoni Erraina. Bueno, hobeto estan da Andoni Erraina, deitzen hasi zitzaizkio. Kaixo arrain Andrea, ze edera zoren, edera naiz orain ta edera zoren. Nahi aldozu nirekin, zondu maitea, ozean orkakoa nahi nire. Nik beti izan zaitu, neskato begiko, ni ez neskatoa eta konbiztiko. Bizi hura nahi nuke zure eskaletan, bizi beharko duzu bakarrik guretan. Egunak joan, egunak etorri, arraina gero eta eskarragoa zen. Ingeren irudimenak ez zeukan amaierari. Baina dena paradisua ez da legez, arrain irudimentsuak arrantzale baten amuan amaitu zuen. Oraindik hemen nago sinestu ezinik, ez nuen pentsatuko sekula berdinik. Urte asko daramat portu horietanik, baina ez dut ikusi olako arrainik. Ekina baragarri izaten danean, pozik jarraitzen dugu guztiok lanean. Zeo zer lortu dozu zupe azkenean, portuan saldu daigun prezio honean. Bien bitartean, Inge triste sentitzen zen. Bakarrik zuri beltz, irudimen gabe. Bertsoak hasi bai, baina ezin amaitu. Nik ebilgura nuke. Ai, ama, non toka elkaruna, nire laguna. Bitartean, kalean, beste umeak irudimentzu zebiltzan, kantuan eta bertsotan. Eta gure Inge beretzean sartuta. Gira eta bira gabiz, denok zatorean. Hariko ziriko lasten horretan, errima eta logo. Mundua ikusten dugu mila koloretan.
harrapatuta zegoen, eta gorputzaldi baldarrez merkatura abiatu zen. Berak, Inge pizteko produktu fresko eta osasuntsuak nahi zituen, eta han ibili zen buru belarri jaki osasuntsuen bila. Honetara heltzea ez nuen usteko, alaba ikusten dut itxura tristeko. Dena ikusi arren atzeko zaurreko, emaidazu fruta bat alaba pizteko. Orain ilun daukazu, kanpota barrena, eta tatxea nahi momentuan dena. Alaba galdu duzu, zenolako pena, zure maitasuna da hartbear duena. Erantzunarekin ama harrituta geratu zen, baina merkatariak arrazoia zuela konturatu zen. Han joan zen arraindegira. Igorrekoa nauzu, ebadut izena, batzutan okerreta, bestetan zuzena. Zu beti izan duzu, saltzeko kemena, emaidazu mesedez arrainik onena. Enese tristea den gauzure kantua, alaba omen duzu, zanolek hartua. Aldatu nahi baduzu, betiko kantua, arrezizku aldaukan, ondatu hartua. Halaxe, ama arraina hartuta etxera biatu zen, eta munduak kasualitatez josita dagoenez, arrain ederkak bere tripatan Ingeren irudimena zekarren. Inge arrainaian eta irudimena zegokion lekura itzuli zen. Handik aurrera Inge eta bere ama oso zoriontsu bizi